LGTBIQ+ kolektiboaren arrotasunaren nazioarteko eguna izan da martitzena ekainak 28. Debagoienean kaleak aldarriz josi dituzte Aretxabaletan eta Arrasaten. Antzuolan berriz, bizipenen trukaketa interesgarria burutu dute Torresoroan. Herrian marika edo boiera izateak zer suposatzen duen horixe izan dute mintzagai 3 herrikideek. Gaur egun norbere burua den bezalako onartzea iraganean baino errazagoa dela onartu arren, oraindik lanketa handia egin beharra dagoela adierazi dute. Itxura batea hola begiratuta dana da guai, ez dakizu jentiak onartzen da, baina ondio ikusten da ezetz. Ez dago hain ondo onartuta, hori asko landu bida eta jentia lagundu bijako gaur eguneko gaztiei eta beldurrik ezaukitzea sentitzen da bena esateko eta itxeko. Porque horrek ero a largo plazo ekartzitzuk eston buruko minak. Nik uste dut ondio pixkat inbizibilizauta gaela. Eta naturaltasun gehiagokin ikusten da gaztien artean, baina alatabe bildur asko ikusten dut, eta lan asko dago ondia horretik. Norberaren bizi esperientziez ere aritu dira berriketan, eta adi jarraitu dituzte azalpenak entzuleek. Tabuak izan ohi diren gaiak, naturaltasunez plazaratu dituzte hizlariek kasu praktikoak azalduta. Guk adibidez familixia dauku eta askotan hori ez, bi ama izetea, duda asko sortzen da jendian artean eta ez da atrebitzen aurrez aurre galdetzea. Eta nik uste tolako hitzaldixak aukera hori emuten dabela. Lehen aldia dute Antzuolan halako solasaldi bat antolatzen dutena, ikusgarritasuna eta onarpena lortzeko bidean, honako mezua zabaldu diete gazte belaunaldiei. Ez da dela bakarrik eta bizibilidade hori emutia gehien bat, ez? Lagundu albotza baten bati eren bizipenak normaltasun batekin nik uste pozigatuko nitzela. Era berean, elkarretaratzea egin du Morbor kolektiboak Arrasaten. Erasoak une oro gertatzen direla iritzita, gizarte cis hetero patriarkala eraldatzeko saretze transfeminista ezinbestekotzat jo dute. Norbanako guztiak interpelatu dituzte, erasoen aurrean bakoitzari dagokion ardura hartzea exigituz. Aretxabaletan ere kalera atera dira transmariboioak, sexu askapena, zaintza eta disidentzia erdigunean jarriko duen bizi eredu alternatiboa aldarrikatzeko asmoz. Gozatzea politikoa dela nabarmendu eta sexualitate disidente arraro eta askeak goraipatu dituzte. Gainera, bidea egiten jarraitzeko konpromiso irmoa erakutsi dute, komunitate LGTBIak 1969an Stonewalleko matxinadan jarritako hazia gogora ekarrita.